gorria orain txastindu du Itsasoko epaileak. Abiatu dira beraz, badoaz. Eta Arkote bizi hasiera honetan errentatxoa hartu dute, branka aurretik sartu dute. Bada zerbait, beti atzetik ibiltzen ohitu dira eta gaur hasiera mintzat bisi-bisi. Bai, aukera hori dute, hemen apurtzea atera behar dugu eta behin aurri hartzutzea lortzen badute edo denbora hona egiten badute, gero amaitzeare ez da inbeste kostatzen eta zail izango dute, orain arteko estropadak naiz eta ongi hasi bukaerako jetxi egiten dire, amurre ematen dute eta pixka bat bide horretatik bide hori emaitze hori puskatzearen oso gogotsu atera die lehenengo kaletikan, ez barkatu laugarrenetik Arkotekoak, etxekoak. Eta hemen kuadrilak, hauexe Meirakoak, aldaketa batzuk eginda, Jose Ferral, gaur besteak beste kaskeiro dugu, patroi lanetan, atzo Jakobo Gaio aritu zen, eta zerbait asmatu nahi du Jose Ferralek egoerari buelta emateko. Solazaldian izan gara hasi aurretik eta argi komentatu dugu zeintzen erronka. Eta erronka tiran gainditzea da, astero aldala 2 puntu jatea tirani. Momentuz gauzak okertu dira Meirakoentzat. Azkena dira, hasiera honetan, buruan Zumaia segundo batera Arkote eta 2 Galizia arakatzetik tiran 2 segundora eta Samerto Lameu 4 segunduko atzerapenarekin. Hemen dira tirangoak, atzo Perez Fandino prestatzaileak gizon batzuk gorde zituen eta gaur besteak beste barruan dira Juancho Garzia, orain artean beti titularra izan den gizona, Istriborreko hankekoa, Benjamin Vázquez ere bai, Luis Quiñoz ere bai, Luis Quiñozek orain artean estropada denak egin ditu eta atzo jaieguna izan zuen eta argi dago txapelketak ere badatozela, Euskadiko txapelketa, Garizikoa, Kantabriakoa eta noski entrenatzaileek dena aztertu behar dutela, prestatzaile fizikoekin, sendaileekin hitz egin eta gizonik egokienak aukeratu egun bakoitzerako, ez da baserri? Beren egutegia egina izaten dute, prestatua ligaz aparte, beste helburu batzuk izaten dira eta helburu horiek lortzearen horre dago, prestatzaile fizikoak ze punto tama entrenamentu gogorragoak egin, ez egin, analitikak eta gauzoi edenak pixka bat egutegian aurretik hori prestatu izaten dira eta horren arabera horre aldaketak, ez? Aldaketak baitare Zumaian, gaur Gijarro patroilanetan eta hanketik Mikel Azkarate, aurretik eta Istriborretik Iribar eta atxedena veterano bati, Iñaki Larrañagari, hankeko lanetan aritzen da Baborretik eta aldaketak esan bezala ontzi guztietan egia da Zumaiarrak ez direla izango Euskal Herriko txapelketan, baina norbera daki, nola duen kuadrilla eta Lucia bezalako entrenatzaile veterano batek garbiago ditu oraindik gauza. Zumaia buruan segundo batera orain tiran, 3 segundora Arkote eta Meira 7 segundora, kolpea dau Meirakoentzat, oso gogorra jarri da, oso zaila, estropa da Samerto Lameukoentzat. Eta hemen Arkote, lehen Juan Alezburok aipatu bezala, Xabi Olazarren azken orduko baja hori da albistea eta Gutierrez Kantabriarra jarri dute hor hankeko lanetan veteranoa eta eran mango du bere maila honek ohitua dagoelako postu horretan. Castron ere bere urterik onentsuena zuenean Gutierrezek aritu zen hortaren agindutara. Zumaia eta Tiran estropa irabazteko lehian, Arkote 3 segundora eta Samerto Lameu Meirakoak 7 segundora. Zer pasatuko ote da orain momentu honetan Meirakoen burutik ikusirik puntua jateko etorri direla eta momentuz duten zulo hori, koska hori haunditzeko bidean dela baserrik. Eta atzo lortutako puntoa gaur galdu eta bat gehiago. Agian bi, atzo bat irabazita gaur 2 galdu, ez? Arkote tartean horre mantentzen bada, ez? Arkote lan polite egin nahiko du etxean bezalegoan aurrean eta alegin horretan orengoz ondo bideratuta, ez? Zumaia Tiran Zumaia hor dago lehia, Zumaiarrak orain arte beren helburua txande irabaztea da eta orain ikusiko dugu ziabogan ondoren, ez? Hemen datoz bai. Bueno, Tiran eta Zumaia pare-parean, Tiran zertxo baita aurretik, irten ere bai, baserri, 4:48,
epaimaitik 4:49 eman digute, Arkoterentzat 4 eta 53 eta Meirarentzat 4 eta 55, baina maniobra ostean Tiranek segundo bat bai Zumaiari. Bai, Tiran eta Zumaia Tiran hor daude, ez? Ia denbora berdinean, ziabogak alatxu pare xamarrian eman dituzte bilek, onak, eta ikusten da hor, Arkotek ere eutsi egiten diola, ez? Arkote laugarren kale horretatik, eta Meira berriz, lehenengo kale horretatik, galtza betelan, lan handiak, eta hor Arkote tartekaturik, beraientzako kalte, ez? Beraien lehia Tiranekin da, aldameneko kaletan dute, baino ja Tiranek aldein egin du 8 segundoko aldea, eta Meirakoak nik dute borroka beren buruan aurkakoa egin beharko dutela estropadan zehar, ez? Tiranek orain segundo bat, bi momentu batez, baina argi dago aurretik direla. Arkote Laura eta Meira orain sufritzen 9 segundora. Arkotek agian estropada eremua ongi ezagutze horrek emango dion errenta hori aprobetxatu nahi izango du, horretan saiatuko dira. Ea zer gertatzen den orain, Meira asko sufritzen. Ea zer dioskun, Jon Garaizarrek, Arkoteko ordezkariak, egunon Jon, gaur lan handiak ez da, estropada antolatu behar, bi traineru, Xabier Olazarren azken orduko ezustekoan, ekane aurdun dagoelako eta bar, ez da, albiste asko eta urduritasun ere bai. Bakizu, aporrolako baina bueno, hemen gauz. Bueno, mutilak nahiko ondo, oraingoz behintzat, lan erditera aurki eta gaur tandan 3. Hori ere lortzea handia litzateke etxean eta behingoagatik azken toki hori ustea. Bai, hori da, azken ikizizatea eta bakarrik hori, igual, beste postu bat aurreratu, izango zen ja, la de Dios, baina bueno. Nesken inguruan ez dugu hitz egin, neske zer diote, gaur urduri zeuden, etxean aritzea ez da erreza. Bai, ere, oso oso urdurik eta ez dakit. Nire ustez estropada ez da hain aitzarra, baina eske Galizarrak eta adibidez Getaria Tolosa talde oso gogorrak direz eta, bueno, nahiko triste dauz, estropada nire ustez ez da hain txarra, baina postua oso dauz eta ez dakit. Haiek ez dauz posik, Ederki, urrengo beharko du, eskerri asko. Venga, gerorte. Jon Garaizarren hitzak. Kuadrilla honek Arkotek merezi du zale guztien errespetoa. Azkenak dira, bai, baina duintasunez ari dira, eta gainera zama handi hartu dute emakumeen mailan Bizkaiko selekzioa hemen bideratu dutelako, hemendik Bizkarrezurra lehentzean dutelako. Eta hauentzat behar bada errexena zen demoraldi aurretik Cabo da Cruzek utxegin zuenean eta postu hori sortu zenean hemen berri San Miguel Ligan aritzeko uko egitea. Baina sukaldean aztertu eta gero kontua baieskoa eman zuten eta jakinda sufritzea tokatu dozela baserri eta horrela lan egitea urte osoan oso zaila da. Uda benetan gogorra izango da plentziko arraunlarientzat eta arrauntzaleentzat ere bai. Bai, arraunzalentzat eta hori prestatzen eta hori talde guzti aurre eramaten duen hor inguruko jendearentzako ere bai, ez? Estropada jonde, estropada etorri eta azken postu hortan egoteak, pixka indarrak gehiago behar dira, datorren astebukerari begira, lan egiteko tastean zehar motivazioekin entrenatu alizateko, ez? Eta Tiran eta Zumaiaren artean lehia ikaragarria dago, parean dira biak, eta atzetik orain Meirak aurre hartu dio Arkoteri, postu bat jandio, 10 segundotara dira biak, baina ematen du Arkote orain sufritzen ari dela. Baina zatituta, ez, estropada. Bai, garbi hemen helikopteroaren irudian. Estropada eremuaren erdikaldetik Tiran eta Zumaia eta Tiran, eta bi ertzetan, pantailaren goikaldean eta bekaldean Meira eta Arkote. Eta beti Tirangoen brankan Ruliri mezua. Hortxeari da minbiziarekin lehia bizian eta estropada irabazteko zorian omen da eta posten gara klubetik ere pasa omen da eta txantxetan esan omen zion patroiari aizu, saiatu zaitez gogor, hemen txenait laizterreta. Ni presna gota, lekuak entzeko, Hor dira, Zumaiarrak pixka bat, tosta pare bateko errentarekin. Aurretik, Zumaia parean Tiran. 9:48. Zumaiarrentzat, segundo bat gehiago Tiranek.
epaimetik emandako denbora hori da, nahiz eta zuek pantailetan tartea handixiagoa ikusi. Meira 12 segundora eta orain Arkote eta nahiko lan maniobra egiten Arkotekoek, 16 segundoko atzerapena eta orain irtetzerakoan beste 3 segundo joango zaizkie etxekoi Baserri. Bai, laugarren kale horretatik denbora asko galdu dute, ez? Haizeak ondartzen